maitasun edo edo materia erotiko berezirik, baizik eta bere lenguaia da, goitik ganbera, agresibitatearen lenguaia. Gorrotuarena, errarena, mespretsuarena, hori da, liburuaren eduki literario nagusia. Horretan, zuzenian Miranderen gana joan gabe eta askotan Nabokok aipatzen dalari, ba, berdinak dirazte Nabokoben Lolita nere materia berbera da nere iduriko, ez da gai nagusia, ez da liburuaren erdigunea Lolita eta Humberten arteko maitasuna, baizik eta hoi da alako aitzeki, izango nuke, gizki dago esan aitzeki, alako elduleko bat, hortikan abiatu eta gizarte guzti bati, ba, bere iraina eta bere gorrotua azaltzeko. Bai Loritan, eta bai aur besoetakoan, personai bakarra, zuzen, argitzu, on eredugarri, Teresa bera da. Miranderen kasuan, esango nuke, Teresa bera da, edo Mirande bera da. Gainerako guztiak, dira, iguingarriak. Hasi gaitezen Lolitarekin, hasi gaitezen Nabokovekin. Askotan aipatu delako, ez bereziki antza dutelako, ba, antza dutelako, baino ez erabaki horra. Nabokoven novela irakurtzen baldin baduzu, Konturatuko zarete, irain ez betita dagola, eta irain guztiak ezaugarri fisikoekin lotuta daudela. Andreak, itxusiak dira, danak, gizenak dira, danak, gorpuz biguinikoak, eta gizonak batzuk dira txalkorrak, eta beste batzuk txerritankerakoak. Lehen emaztea Valeria, ba, hemen nik zea azpimarratu egiten dituen epitetoak eta, bueno, zapua, handikotea, makala, mila, aragi motelekoa, gizena, ergela. Loritaren ama, Charlotte, gizena, foka bat, zurrunka egiten du, bular bete egileak, belan borobile egileak, zabala, izaki borobila. Azaldu da persona iberri bat, 106. orrialdean, badugu deskribapena, bulldog mozaka bada. Azaldu da beste bat, Ibor, gizena da gure eta gurea. Beste bat, udarako kanpamentoa zuzentzen duen Andrea, utzila eta zaharkitua. Beste bat, hoteleko zuzendaria, beltz txalkor bat. Irakasle bat, itxusia eta dekrepitua. Eta beste 11, eta txalkorra ez dana, bat txerri tankerakoa, edo ia beti bezala gizenegila, edo koipesua, edo izardi jiratza daukana. Eta hau, diot, Loritan azaltzen dian, personai guzti-guztia, salbu ezpenik gabe. Eta tarte bat, ala nahi baldin batzu esatia, ba, erizain euskaldunaren zatera. Erizain euskaldun bat azaltzen da, Lore izena duna. Nabokok gai bazuen, alako ari bat, Euskal Herriarekin biarritzen ibilizalako, oibiltzezalako, edo pasazuelako bere urtzaro, ez da egitu, oporraldiak eta pasazituelako. Eta ondo jartzen ditu, Euskal izenak, eta hau da, Lore, erizain euskalduna. Hau da, Masail Zabala eta Puztukua, bere alako batian gizen utaska hori, deitzen dio, eta geho, ba, Andre Gazte honi, ba, baratxuri usaila eta pixa usaila dari jo. Hori da. Alde batea dago Lolita eredu garrila, eta beste aldean daude beste persona guztiak, eta denak dira aipatu dituen bezala, eta okerragoa. Guazen Miranderena, sarrera hau Nabokoven bitartez egin da gero. Bueno, bortizkeria eta gogorkeria areta latzagoa da Miranderen novela laburrean. Gorrotoz deskribatzen du neskamia eta seitun deitzen dio hasieratikan atso arront, zantar, atso sudur luze. Gorrotoz baita ere personai nagusiaren etxeko jaunaren andregaiadan Isabela, andregaia da, ezkontzear dago eta deskribatu egin behar du. Nola? Hau da, ohartu egin behar duzu honetaz, esan nahi dut, ez da 50 orrialde eskaini Isabelari eta gero Isabela deskribatzen dugu honela, ez da hasierako lerrotik esaten digu ba ezkontza prestaketa etortzen dan egunean
ba, esaten du zuzenean nazka eta iguina sentitzen duela haren aurrean. Begiratzen ziorarik dio, zakur eme bat orkara gogora erazten zioan. Orkara guk esaten dugu alta. Horren da, gero ere, zakur eme batekin konparatuko du, eta esate baterako, ba, logelara eramaten duenean, eta ez du eramaten bere gogoz, baizik eta Isabela bere andregaia Teresa aurraren begietatikan eskutatzearen, ba, bere andregai honi buruz dio esker onezko, ba, esan dio lotara goera etzatera joateko, eta orduan esker onezko begirada esze bat eman zion zakur batena irudi norbatek otapur edo gipuzketa bat botatzen dionean bezala. Oro har, ikaragarri gogorra da, violentua, Isabela deskribatzerakoan, eta beti ere nazkaz, berarekin ohean datzala, eta hau ere ez eta oita horren beste zartu, deskribapen zehaztapen hau, olako hitzak eskaintzen dizkio, berarekin ohean dago, goragale bat zuen, Isabelari zerion usain okaztagarria, azkagarria, ahora zetorkion, haren bilioetatik, haren besapetik, haren sabeletik, gorpu hil baten usaina bailitzan. Beraz, ez kaude, esango nuke, deskribapen arrunt batzuen aurrean, ez da egunero, ez da 10.000 noveletan aurkituko, andregaiaren tankera honetako deskribapen bat. Andregaiari, andregazte bada, noski, hartzen dio gorpuaren usaia, benetan hilda egongo baliz bezala. Gizarteaz ere, beste pauso bat emanez, bere, eta berriro dio, nire ustez, novelaren materia nagusi honetan. Gizarteaz ere, eta gizarte horren partaide guztiei buruz ere, Mirandek ez du kupidaik. Gizarteaz, jendeaz, hartalde dela, adiraziko digu, etengabe. Zintzo, edo be, txintxo, mespretsu ikuitu batekin, iguingarriak iruditza zaizkio gizartean bizidienak, zintzotasunaren izenean krudelki eta gaizto jokatzen dutenak, eta elkarren artean benetako maitasuna izateko gai ez dienak. Eta ez da maitasuna izateko gai, ez da parkean eserita dauden bikoteak ere, horiek ere ez dira gai elkar maitatzeko. Miranderek gizarteari buruz, eta gizarte esango nuke arruntan, gure eguneroko gizartean bizi dienei buruz pentsatzen duena goguan hartuta. Gizartea nolakoa den ikuspundu honetatik, eta ikusiko duzue alderdi honetan, noberaren lehen ardatz honetan, segurasko nahi gabe, etengabe nahastuko dut Mirande eta Miranderen personaia. Uste dut, beti ez da zilegi, baina uste dut kasu honetan Miranderen lan kritikoak, edo Txemalarrak intzun liburuak da titulatu zuen Miranderen lan kritikoak. Ba, Miranderen lan kritikoak irakurtzen baldin badira, segituan konturatuko ginateke, konturatzegea, ba, hemen azaltzen dan. Hitz egiteko modua, pentsatzeko modua, dira Mirandek berak sinatutako lanetan azaltzen da, pentsatzeko modua, sentitzeko modua. Beraz, berdin da, Mirande edo Etxeko Jauna gutxi gara bera antzeko hartzen ditu. Ba, Miranderen edo Etxeko Jaunaren ikuspondotik gizartearen eredu, gizartean olakoaren hori adibide nagusi da, bere ahaide bat, lengusua dana, eta hain zuzen novelan gelditzeko edo edo ze gertatzen ari dan galdetzera etortzen dan lenguzu hori da, ez? Bere aurre egiten dion lenguzu horri buruz. Ba, berak esango du jakinaren gainean, esaten dut, datorkio etxera, esaten dut, kontu zibiltzeko ze pasatzen ari dan ume horrekin, eta bar, eta Etxeko Jaunak nazka esan ezinezko batekin begiratzen dio, eta dio, urde zikintzua, burdez txiki estu zikina, mereziuke leher